Joko honetan Atletikeko jokalari baten bost baieztapen emango dizkizu eta zuk hauen atzean hor ezkutatzen den asmatu beharko duzu. Eta gutuna zalontan daukazu erantzuna. Ezin dezu ikusi oraindik. 33 urte ditu. Aurrelari postuan jokatzen du. 289 partida jokatu ditu Atletik. 225 gol sartu ditu Atletik. 29 txartel hori eta hiru gorri ikusi ditu Atletik. Ez dakit. Esango nuke Aduriz, baina nik uste sarrago dala. Bide aritez, tio. Ah, vale. Espero zenun? Ez. Jo, Pues nun espero. Lehenengo bai ez tapela. 30 urte ditu. Atzelari postuan jokatzen du. .78 partida jokatu ditu Atletikek. Bai. 74 gol sartu ditu. 35 txartel hori ikusi ditu Atletikek. Carlos Gurpegi. Gurpegi esango nuke baino. Iraola. Ah, listo.